Hemen Batalla de Genios jolasa. Bi jokalarirentzako, edo bakarrik jolasteko ere, 6 urtetik aurrera. Zer egin behar da? Dado guztiak botako ditugu batera, eta ikuste zuenez hementxe koordinada moduko batzuk agertzen dira. Hemen jarriko ditugu denak, eta bi jokalariek, biren artean jolasten badugu, hauetako fitxa blokeatzaile bakoitza, hoietako hau jarrita egunean, bat bi hiru esan, eta tableroa bete beharko dugu pieza guzti hauek erabiliz. Beraz, goazen horretara. Nik nire partea bete dut, beraz irabazlea izango nintzake. Beste pertsonak jarraituko du egiten. Modu bat baino gehiago dago, tablero berdina osatzeko, era desberdinetan jar liteke. Logika lantzen duen jolas, oso divertigarria, bakarka jolasteko ere aukera ematen duena. Badakizute, jolastu, probatu eta gozatu.